Pelle Urizarnaz, Arrasate Arra, eh, Gipuzkoako EH, EH Bilduko Serranetan aurkeste naiz, eh, nire jatorria, bueno, Arrasateko izanik, izanik eh, jatorri profesionala kooperatiba munduan eginikoa eh, eh, da, eh? Kooperatiba mundukoa, bertan beste lankide batzukin batera sortutakoa, zerbitzu kooperatiba. Euskal Herria bilduko zerrenetan orkestan dut nire burua, benetan uste dudalako aukera bakarra eta alternatiba bakarra dela krisi egoera honetatik irtetzaiko eta Euskal Herria soberanatuzun bidean jartzeko.